Bueno, baina Euskal Herrian ere gauza asko pasatzen ziren, talde asko sortu ziren eta sortzen ari dira eskerrak. Eta mugimendu asko dago, talde asko sortzen dira, estilo desberdinetakoak. Eta guk hemendik Bilbao Musikatik eta irakaslegaren partetik nahi dizugu animatu instrumentu bat ikastera, taldeak sortu, lokaletan, bai, en definitiva, ondo pasatzera eta disfrutatzera musikarekin. Eta Euskal Herrian egon dira talde garrantzitsu asko. Danak ez ditugu kontatuko, baina talde garrantzitsu bat Itoiz izan zen, ez dakit ezagutzen dozuen. Joko dugu Itoiz taldearen Elurretan abestia. Eta gero, jarraian, joko dugu gaur eguneko talde baten abestia, Gatiburen Gabak zerueri begire. Ia gustatzen zaizuen batez ere Itoiz. Barkatu, orain pianoan, Gorka. Txalo bero bat, berarentzako. Dirudienez, elurrak dena estaltzen duenean, bideak desagertzen dizunean. Zango nizun, zergatik ezkutatzen zaren, zergatik hainpozik urtarrilako elurraz. Ganden lehenengo argiaz, abiatzen zera kaletik urtarrila honetan. Emek urtzen ari da, zauri gorriak erakuste, baita ere aldatu ez diren bidean, urtarrila honetan, urtarrila honetan. Hurrengo lurte arte, zulora itzuliko zara, hurrengo lurte arte, sekretu iztiak gordetzen, hurrengo lurte arte, urtarrila bat orotzen, hurrengo lurte arte, kaletate latu txurien, na, hurrengo lurte arte, na, hurrengo lurte arte. Hurrengo lurte arte, urtarrila honetan, urtarrila honetan, urtarrila honetan.
arte sekretu guztiak gordetzen hurrengoan urte arte urtarrira bat oroitzen hurrengoan urte arte eta dinok gatela txutxuri na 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 hurrengoan urte arte na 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 hurrengoan urte arte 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 Txalo handi bat Josurentzako, ahotsean eta gitarran, Josu! Bueno, un aplauso para Gaizka, batería de Gatibu, por cierto. Igual los conocéis, igual os suenan de algo. Sale bere bat mesedez. Ia hau ondo jotzen dudan. Huelte hundiré, eskotiek